Klikez. Klik. Klik. A klik. Moodleko foro batetan esteka bat jartzea oso gauza erresa da, baina pausu bi eman behar ditugu. Lehen da bizi, idatzi behar dugu deskriba bat. Bidez, esan duzu, non esteka txertatuko dugun, eta esteka jartzeko euskarri bezala. Saguarekin bestaukeratzen dugu eta sartu nahi dugun esteka ere kontrol de batekin dugu, kasu honetan konpen blog guztiak salduko dira. Testuaren gainean ematen diogu hemen ikusten duzuen katetxo hori kutsa berri bat non kontrol V-rekin aratatzeko dugu nora joango den berriak joatea ez dadin jo berean gelditu eta errexago irakurri ezagun. Bukaeran esango diogu mezua horora bidalidei dugula eta hori bai estatu ikusiko dugu nola tekstuan azalduko da guk nahi dugun lekua urdinez eta ikusten bat duzue hemen sakatzen dugunean jarri dugun estekara joango gara eskutzen dugu. Ez da gauza zaila, baina bueno, bi pausu horiek ikasteko probatu behin edo berriz eta badakizue editatzeko botoia daukazu ere behin bidalita ondo ez bada gelditu joan eta editatzea. Zorte honetan. Klik ez klik, klik a klik.